It's all in your head, she said. You know it's right there in your mind. Iepa leire! Egunon, Jon. Egunon, Mikate! Bueno, kaixo, nik gaur nator pixkat informatzera ez dakileko onera natorren, baina informatzera drogen inguruan. Zer dira drogak eta batez ere nola daude osatuta? Bueno, tokionera zatoz, ailakete sustantzian erabiltzaile eta erabiltzaile horien elkarte bada, eta arrisku murrizketan egiten dugu lan. Proba batzuk egin zaskegu eta horren arabera konposizioa zein den ikusi. Eta froga horrek hementxe bertan? Laborategirik edo baduzue? Bai, haitezgunea daukagu goian eta bertan egingo dugu. Joan gaitezko orduan, ezta? Goazen, bai. Orokorren droga kontsumitzen dituztenek badakite zer sartzen duten edo bisita asko izaten dituzu hemen? Bai, jende asko hurbiltzen da, kuriosiarekin edo jakin minarekin ez, bere laginak zer duen. Azkenean, arrisku murrizketa hitz egiten ari bagara, analisia da tresna bat gehiago arrisku batzuk gutxitzeko, ez? Agian, gure laginak beste aizuntzaile batzuk izan ditzake, batzuetan izan ditezkenak sustantzia bera, baina toksikoagoak, eta hori garrantzitsua da. Orduan, zuek hemen egiten duzuena da, ona etor daiteke edonor, bere zerarekin, alde batekin edo dosi pixka batekin, eta zuek esango diozue, zer ez dagoen konposatuta droga hori? Bueno, momentuan hemen txe? Momentuan, informazio desente atera dezakegu. Hau da, anfetamina lagin bat. Orduan, honen kasuan, lehenik eta behin ikusiko dugu benetan sulfato anfetamina printzipio aktiboa dagoen edo ez. Edo beste... Zer esan duzu? Sulfato zer? Sulfato anfetamina, hori izango litzateke izen zuzena edo teknikoa hori da. Kalean espiz edo pitxun moduan edo ezagutu dezakeguna. 5 miligramorekin nahikoa litzateke. Orduan, kolorearen araberan emango dugu ea benetan anfetaminarik dagoen edo ez. Ikusten duzu nola reakzionatu duen, ez da? Kolore gorria jarri zaio edo, hori zer da, ona, txarra? Hori da anfetamina azaltzen duen kolorea. Bale, horrek esan nahi du, anfetamina izan baduela. Hori da, lagin honek anfetamina badauka. Baina beste zerbait izango du, beste osagaire bat izango du, izan daiteke aizunduta egotea eta beste sustantzia batzuk aurkitzea. Horretarako beste bigarren froga bat egingo diogu, kromatografian. Notxe? Bai, horretak eta hortxe ikusiko dugu, zer dituen. Anfetaminaz aparte, zer gehiago duen. Guazen ikusten dira leire. Begira, Jon, lehen analizatu dugun lagina, pintzatu dugu kroman, eta horren ikusiko dugu, anfetaminaz gain, beste izuntzaileren bat ere ikusi dezakegun. Eta hori nola ikusten duzu kubetatik pasatu ondoren, begiratzen dugu hemen lanpara honen bidez. Azkenean, lagin kimikoek askotan izuntzailea izaten dituzte, batzuetan izuntzaile hauek sustantzia beraren efektuak imitatzen ditu, adibidez, kokainan aurkitu dezakegu lidokaina, dela anestesiko bat, dentistek erabiltzen dutena. Zertara, anestesiko bezala? Hori da, ahoa lokartzeko erabiltzen dute. Anfetaminaren kasuan, gure laginak adibidez, kafeina dauka. Kafeinak ere, anfetaminak moduan efektu estimulatzaileak ditu, baina askoz denbora gutxiago irauten dute efektu horiek. Orduan, beste izuntzaile batzuk izan daitezke bakarrikan pisua handitzeko, adibidez azukrea. Glukosa hartuko dezakegu laginetan, bai. Askotan, drogak erabiltzen dira, ez dakit harreman sexualetan edo bai sexualitatearen munduan eta. Ez dakit askotan gauzak errasteko, ze lotura dago hor? Eta ziur dago mitopile bat egongo direla droga eta sexuarekin, ez da? Bai, adibidez, Euskal Herrian gehien kontsumitzen diren sustantziak dira alkohola eta tabakoa, eta kafeina ere sartu dezakegu hor. Alkoholaren kasuan, argi ikusten da, askotan erabiltzen da bere efektu desinhibitzaileak dituenez, hasiera batean jendearekin harremanak izaten edo errestu dezake, edo eta lotxak kendu dezakegu horri esker, baina hori ere segun eta zenolako erabilera egiten dugun. Beste sustantzia batera aipatu dezakeguna da MDMA edo estasia delakoa. Oso sustantzia patogenoa da eta horrek beste pertsonekin
gehiago konektatzen edo lagundu dezake momentu puntual batean. Adibidez, 80. hamarkadan hitz egiten zen maite-mintze faltsuari buruz edo maite-mintze kimikoari buruz, eta zen hori, sustantziaren eraginpean, ezagututako bi pertsonek sentitzen zuten alako konexio berezia, bagian ez zela uste beha ezain erreala. Eta hori ekstasiarekin edo hori kristala, MDMA edo horrekin gertatzen da sarritan? Bueno, gertatu daiteke, segun eta pertsona, segun eta zer erabilera egiten den, segun eta kontestua. Bueno, orduan, dudagabe, onena beti da jakitea zertan ari garen, eta zuek horretarako zarete. Arriskuak egiditzen laguntzeko bai behintzat. Hori da, beti garrantzitsua izango da, hasteko bai sexu harremanak eta bai drogen erabilera erabaki pertsonala eta askia izan behar du. Beti ere informazioa edukiz, aurretik planifikazio bat egonik eta beti arduraz eta errespetuz batez ere.